you'd be blinded by the colors, yellow, red, and orange and green. Primeran datozkigu gai guzti horiek, zergatik eta atzotik ostirala bitartean mentoretza sozialaren nazioarteko 3. kongresua ospatzen ari delako, eta bertan 27 lurraldeek parte hartzen dute. Agian askok esango duzue, mentoretza soziala. Zer neologismo da hori, zainbeste daude. Mentoretza hitza agian ezaguna zaigu, bai eta coachingarekin beti duen loturarengatik, ezta? Eta zer izaten da, alor konkretu batean, gaitasun eta ezagutza, ez? Handiak dituen pertsona batek, beste bat trebatzen du, ez? Gai espezifiko horretan. Baina soziala, ados, soziala, mentoretza soziala, zer da hori? Bale. Hauxe da, mentoretza soziala arrisku egoeran dauden pertsonak, berdintasunean gizarteratzeko prozesuan laguntzea helburu duen tresna da, erramienta da. Eta mentoreen etengabeko parte hartzea eskatzen du, modu praktiko eta borondatezko batean. Ez garrantzitsua da zerbait ola bihotzetik edo tripetatik atera behartzea izuna. Hau esan da jakin, bi aldeak, bai mentorea eta mentorizatua, erlazio eta prozesunen onurak eramaten dituztela, garrantzitsua da. Ez da horrelako erlazio bat, ez? Begira, Galeano Kaspaldi esaten zuen, ez da berdina ematen duen esku eta jasotzen duenak edota horrela, ez? Elkar banatzea. Horrelako zerbait izango zela esan genezake. Zuk atera Galeano asko eta bukatuko dugu. Malkotan orain ere. Ezagutu nuen eta besarkatu nuen. Benetan? Baina ikero kontatuko dizuet, bale? Bai, besarkadak egan bialtzen zituenarek ere gutunetan eta... Bueno, a ber... Segi dezagun, bere omenez egin dezagun tarte hau, zergatik ez, zuretzako, Galeano. Gipuzkoako SOS arrazakeria, gobernuzkanpoko erakundeak, 2014an jarri zuen martxan Urre Txindorra izeneko proiektua. Proiektu hau Katalunian egiten ari ziren, eta bertan inspirazioa hartu zuten, eta hasi egin ziren. Kasu honetan, da unibertsitateko edo goi mailako ikasleek aisialdean eta denbora librean eskolatutako 10-14 urte bitarteko migratzaileen bide lagun dira, ez? Eta orduan laguntzen die garapen pertsonalean, emozionalean, sozialan, ez? Eta gizartean, berdintasun batean, ez? Sardaitezten, ez? Eta hau beraien etxe ere bezala sentitu dezaten. Baino badago beste aukera bat, mentoritza sozialean, gaur egun, ez? Mugak, SOS arrazakeria Gipuzkoak eramaten duena. Eta elkartruke hau ematen da gizarte zibilaren partetik, baino familien artean izan daiteke edo norbanakoak ere. Kasunetan mentoretza errefuxiatuekin egiten da eta honen inguruan hitz egin behar dugu. Orduan hemen zer da, bertan jaiotako edo aspalditik bizi den familia batek, beste familia errefuxiatu batekin elkartrukean ibiltzen dira, ez? Bai denbora aldetik eta bai ekintzen aldetik. Eta hontaz hitz egiteko lehen pertsona, hementxe dugu Iñaki Olaetxea Amonarriz. Kaixo, atxaldeon? Kaixo, atxaldeon. Zer moduzea? Zer sartu zea hor? Xili, eta gusto honez, egia esan aurreko entzutalia, argi, oso gusto. Posten gehan, ze hau ere horti jungoa. Iñaki, konta iguzu, zure esperientzia mentoretza sozialari dagokionez. Zuen kasuan, familia oso bat zarete, eta beste familia oso batekin parte hartzen duzue. Bai, egia esan gu segia, gure, lau seme alaba eta elita biogea, eta parte hartzen dugu, etorri berri den beste familiatekin, bai, 6 kideoz osatutakoa. Duela urte terdi eman genuen izena, eta egia esan izena eman genuen zuko mentoretza sozialaren definizioa arroi eman duzu, orduan ez genekiun zertzan, jaso genuen e-mail bat ikastolan pixka eta refuxiaturen inguruko iritzia eskatuz, eta ero bukaeran galdetzen zuten, preste hongo gineateke mentoretza proiektu baten parte hartzeko, Googleen jarri nuen mentoretza, ikusi nuen Katalunian naizela holako zerbait egiten, eta interesgarria dituzte egun elita bioi, izena eman genuen, eta urrungo goizen deia genuen SOS arrazakeretik, ezta? Orduan, egia esan izena eman genunen zehazki ez genekin, zertan ematen genuen izena, gutxora da genekin, baina, zuk esplikatu zuen bezala da, azkenen da, bi famili hartu emanetan jartzen ditu, eta, mentoretza proiektu hori aurrera eramateko. Eta hori kasu honetan, zuek lau seme alaba dituzue, eta beste familia Bilamona bizidala, ez badago oker? Beste lau seme alaba dituzte? Beste lau seme alaba. Orduan alde hortatik egia esan primeran. Da famili bat Siriatik etorritakoak, kurduak die, eta lau seme alaba dituzte, gutxera bera gure seme alaban adinantzekok, eta egia esan horrek asko erreiztu du. Zetik, hor badaude muga batzuk hizkuntzarenak edo, baina umen arte, beraiek bai euskara ikasten ari die, moldatzen die hizkuntzarekin, eta ume beraien artean naturaltasun guztiz
egin dute harremana. Eta horrek egia esan, proiektuari izugarrizko arristasuna eman dio. Pentsatzen dut, kalte bertasun egoeran dauden pertsonen bizipenak gertutik bizitzeak ere, norberaren, ez dakit, errealitatea erlatibizatzea agian, ez? Zaramatza, konta iguzu, zuen kasuan, noraino iritsi dan guzti hau? Bai, pixkat komunikabideetatik eta oindala 3 urte izan zen, ez da, refuxiatu olatu hoi Europara zetorrela, eta, gaiz bazan, ez da, Twitterren eta denok hortzen gebiltzan, kritikatzen, eta baina eroztan, hoi denok noa datozte, ez da, jende guzti hoi Europara datozte, baina ni usteet hor moztu ez dela elkartasun hori hor begatzez dela, ez da, keja hortan. Eta aukera uzan, ikuste genuen, zuzenen ezagutzeko errealitate bat, oso urrutiko errealitate bat, baina hementxe gure bizilauna dienak, euskaldun batzu die dagoeneko, 2-3 urtean makizkitearekin, eta egia da gu seme-alabei ez geniela gehiegi, ez genien penatikan edo hortikan proiektu hontan bultzatu nahi. Hasiera batean, bezperan esplikatu ginen pixat ipui baten bidez, gerra balertu zala, eta honea zela, baina seme-alabekin ez dugu gehiegi. Egia esan seme-alaba gure kasun zarrena 10 urte ditu, orduan eba eta gaztena 2 urte ditu. Egia da, beraien gurasoen artean eta gure elitarioen artean, asko hitz egin degula, ez da, hitzeten degula, bertako egoera, beraien bizitakoa, baina umei ez diegu, behar da gure semezarrena badaki, gerra batetik datoztela, eta bigarrenak hasieran ez du jakin, ez da, bomban hundi botatzen ziztun, eta olako, bazeukan olako, baina, hoi aztu, seme-alabek ez dute badakite, gure seme-alabek, egoera desberdin bat bizitzen dutela, beste egoera baten daudela, baina ez dugu gehiegi landu, oandikan adina behar bada ez du hortarako laguntzen, ez da? Naturaltasun osoz. Gure helburua izan da... Agian bai, ez? Askotan guri falta zeiguna, heldui falta zeiguna, naturalidadekin gauzak hartzea dela, ez? Umek alaxe egiten dute. Eta guretzako, pixkara hasieran zan, bilagunako, laguna horrekin elkartu ginen, hasieran zan, Siriako familia horrekin elkartu gara, familia horrekin. Gero zan, kurdoekin. Eta momentu honetan da, bilagunako lagunak ez da dit. Ja, ni usteet, 6 abetetan prozesu eman degula. Momentu honetan ja ez gea, gure seme-alabentzako, die Fatima, Yasil, Masgil, eta Mohamed, ez da, bilagunako lagunak. Ez dute, badakite, datuztela beste herrialde batekan, baina usteet interesgarri izan da nolako gu daukaula momentu honetan, ez da, batzutan txipoi aldatu beharra, baina berain naturaltasun oso zartu dute. Limiteak buruan ditugula, eta uste baina aurreritzi gehiago agian, ez? Naiz eta oso aske sentitu, eta oso... Oso aurrerako pentsatzen askotan, baina gero seme-alabek 11 bueltan baten dizkigute hortan. Eta zer egiten duzu ez zehazki? Jendea jakin dezan, elkartu egiten dira, baina zerbait berezi egin behar da, ez zertan datza? Hasiera baten proiektua zen 6 abetetako konpromezua hartu batzun, familia, gure kasuan, eta eskatzen ziguten azan, pixkat hasten behimentza, konpromezua hasten behin, atxalde pasa bat, goiz pasa bat edo egitea. Eta horren 6 abet, hoizan gutxinez eskatzen zigutena du. Horregia esan, atzetikan sosa arrazakeriako laguna daude, eta talde zoragarria, beti babestua, animatu gaituztela, edo zein zalantzan aurren. Eta aztan, gureko harriako beste familia batekin ingo plan berdina, antzeko plan bat, beraiekin egitea. Eta beraiekin plan egitea da, atxalde pasa bilagunako parke baten, edo adunako frontoira jutea, edo asteasuko piztina jutea, edo ondartzara jutea. Guretzako behar bada gure seme-alentzako ondartzara jutea da, plan normal bat. Eta beraientzako berriz, lehenengo aldiz itxason sartze ziena, eta holako izan dide plan batzu zoragarrik, eta hor igual guri ikusteko ze realitate desberdinetatik gatozen, ez da? Baina da, plan normal bat egitea. Beraz erraixa da, gaina ondo pasatzen da. Bai. Bidaiatzearen, norbera hemen berentxean egonik ere bidaiatzeko, ez? Aukera ematen dizu, beste kultura batera. Beraie, kultura desberdinetako gehala, eta beraie gehiago, etxen egotea gehiago gustatzen zaiela. Etxeko eta guk kalea gehiago ateratzeko gehiago, ez da? Eta guk hasi baten esaten genuen, elita mendia jongo askoz gehiago, eta gero ikusten beraiek ez diela mendizale. Orduan, baina, azkenen da, gustoko plan bat egitea, baina plana dela, bueltatxo bat eman, frontoia lagunekin. Eta formakuntza saioak bai jaso zen ituzten aurretik. Ez da beharrezkoa jende guztiek jakin dezan, ze hau irikia da, eta jendek parte hartu dezake, geroago esango dugu nola. Baina ze formakuntza klase edo ze trebekuntza eman zizueten? Trebetasuna zen, aldadik zen emozionalki, adimen emozionala, eta nola hortaz bi saio jaso dituen oso interesgarrik.
zekan sortzen die krisiak, o ikuspegi oso desberdina dauzkagu, eta, bueno, sortzen die. Eta bestarik antzane bai, zeharrekok, diela refuxiatu elkartea, beraiek bai, pixkat esplikatu zuten, bueno, beraien errealitatea, lege aldetikan nolaz dauden, pixkate bai, teorikoa, ezta? Eta gero planak esan dezu bezala, aldeikan da plan horiek egitea, baina gero beste alde bat edikan, harreman aurrea di joan einen, egia da, behar kurrikuluma egitea, ezta? Guretzako behar bada oso gauza simplea da, kurrikulum bat egitea izan daiteke, baina beraiek hizkuntza ez dute guztiz menderatzen noandikan, lan munduan sartu nahi dute, eta zaila da kanpoko batentzako kurrikulum bat egitea eta gero nun bialtzezu, eta hortan gu hortarako da bai, ezta? Pixkat, guretzako oso sortu txikikin, ikuste duzu, Eta hemen gaina, leheno komentatu duguna, erlazio hau berdintasunean oinarritutako erlazioa dela, alegia, zer zu kasu honetan, zer atera dezu pertsonalki guzti honetaz, eta nola animatuko zenuke agian, ointxe entzule diren hauei, esateko, bida, nahi izan ezkeo, bai familian parte hartu dezakezu, edo banakakoan, edo... Hau da proiektu bat, lehen osan duzela, hartuta eman eta jaso, ez da limosna, ez da penatikan ematen proiektu bat, denetzat oso garrantzitsua. Ni uste guretzako, gure familiarentzako, adibidez, irterak, ez da, kanpoa jute ginen gu beti, kontsumitu egiten dugu, guzeia jute ginen, ez dakigu planak egiten kontsumitu gabe. Eta badakigu familia honek ikutegen ezin degula kontsumitu. Baina gure seme-alabeian normaltasun oso hartu dute hori. Eta tonteri bada, ez da? Ni uste, nahiz eta gure seme-alabei ez diogu sartu, hauei lagundu inbar diogu, ez dakiz, baizik eta naturaltasun batzuk bereike bai jasotzen nahi diela balore batzuk. Eta guretzako izan da, izaten ari da, oso interesgarria. Kaso Iñaki hor, norbaite pentsalezake ikaragarrizko esperientzia sakon, konplexu eta entzuten dizugunatik, asko zarreman naturalagotatik eta adiskidetasun polit batetik sortzen den zerbait dela, ez? Bai, ni uste naturaltasunatik, ez dela, lehen esan du bezala... Maitenak esan bezala, bolondresak, ez dela hemen ez zauden nahizulako. Eta orduan, egia guri asko errestu digula seme-alabak beraien artean lagunak egitea. Beraien artean ez balitzean filinik egongo edo, horrez da hiltu inguruke, ez da? Baina guretzako izan da, beste famili lagun bat egitea, eta beraiekin aurrera. Eta orain komunikabideetan ikusten dezunen errefuxiatu edo migratzaile, kasunetan errefuxiatuen inguruan ari gara, baina pertsonak dira, zein izan errefuxiatu migratzaile hori akaso beste egun batean, ez? Uztartuko dugu, baina zer sentitzen duzu? Ze pentsatzen dut, oso diferentea da, holako berriak ikusten dituzunean, zer sensazio, zer pinzten zaizu barrenean? Aserre hau indikan gehiago. Zeatikan, astemazea aztertzen, beraiek hemen zeatik dauden, beraien helburua da kurdu are itzultzea, beraiekan bizi nahi dute. Hone etorri die, egun badikan bestean sartu zielako Turkiarrak, estatu batuarrak eta islamistak, eta etxetikan bialintzi duztelako. Beraien helburua ez da Europara etortzea edo, momentu honetan Europara ies egin barra izan dute, familia aurrera ateratzeko, ez da? Eta gero ikustea, nola zenbateko zailtasuna dituzten, baina ez da makarrik hemen bertan, behar bada gu antxe bertan txikia ditu urte terdi, papera berritu behar dizkiogu eta ez zinen gabiltza. Ez zinen, dalako, sineste zina, zenbat traba, eta hori gu, oituta gaudela, hizkuntza menderatzen degula, interneta menderatzen degula, beraientzako da ezinezkoa. Guretzako ia ezinezkoa dana, hori ikusten ez du, aserrea hondikan ara hori zaitu. Bueno, horri buelta emateko zeo beto eta, gertutik ezagutu, eta esan, Tolosan, Bilabonan, Andoainen, Errenterian, Hernanin eta Ibarren, oraindik, sosarrazakeria, jende bila da bilela, bai familiak direla edo banakakoan, mentoritza soziala hau egiteko, eta norbait interesatua egonezkero, irubebikoitza mugak.eun, sartzaitezkete informazio bila, edota telefono ontara deitu, 943-322-811. Beraz, eskerrik asko, Iñaki, segi horretan, ze horrela egiten da mundua ederrago, denontzat, ez da? Eta animatu gaitezen besteok ere, ez? Zerbait gertukoa da, eta gure buru
txikia haunditzeko Bai. zaigu, Eta ipatu ditugu hor, Gipuzkoako hainbat herri, baina sosarrazakeriakek lurralde historiko ezberdinetan egiten du lan, zuek hurbil izango dituzu horrelako elkarteak, Naparroan adibidez Bizkaian, bai, toke guztietan. harremanetan jarri eta horrelako kontuetan ere murgildu beldurri gabe. Bagurtu egingo du orduan. Plazerra Iñaki, nahi duzunean goxo gontzea gurean, ez da? Oso. Oain jazak ez duzu juna, ilasei gelditu, ez? Hemen oain di badauzko pertsono senteresgarrik, Seguro, giro egarrentzabete.